Ahotsa.info. Tamalez, berriz ere, kalera atera behar izan gara Iruindarron eta Nafarron euskara eskubidea defendatzeko. Gaurkoan, aurreskola publikoetan ezinbestekoa den kalitatezko eta euskarazko murgiltze eredua aldarrikatu nahi dugu. Orengo udal gobernua eta Nafar gobernuaren utzikeriak lagunduta, Iruineko familia euskaldunen hizkuntza eskubideak urratzen ari da. Oraingoan gizarteko txikienen eta haien familien bizitzetan trabak jarriz. Badakite zertan ari diren. Ez da ausnartu gaberko zerbait. Argi daukagu eta noski haiek ere kontziente dira hizkuntzak 0-3 zikloan duen garrantziaz. Errealitate fiktizio batean bizi gara Iruñako hainbat eskoletan. Egoera arraroak ematen dira, antinaturalak. Non familia gehienak eta hizitzaileak euskaldunak garen, baina gelan gazteleraz hitz egin behar dugun. Nahiko mingarria da ikustea, ezen urteen joanean, Iruñako eskuin erreakzionarioak euskaraz bizitzeko eskubideari traba eta trabak jartzen jarraitzen duen. Euskaraz bizi, ikasi eta lan egin nahi dugu. Nafarroa aniztasunaren herria ez dela esaten digute, baina benetako elkarbizitza eta justizia ez dira lortuko guztion eskubideak zaindu eta babesten ez diren bitartean. Urte luzez izan dute familia askok Iruñea goitik behera gurutzatu beharra aurrak euskaraz eskolaratu ahal izateko. Aurreko legegintzaldian gainditze bidean jarri zena buruhauste bilakatu da berriz ere familia askorentzat. Kontziliazioan eta eskola euskaldun batean artean hautatzera behartuta sentitu baitira. Alkate baten burugogorkeriagatik eta herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu nahi ez dituen gobernu bazkide batzuengatik. Gure seme alabak Nafarroko hizkuntza den euskaran ezi nahi ditugu eta egingo dugu. Borrokatzen jarraituko dugu kalitatezko eta euskarazko eskola publikoen alde.